Ez bat ere, ez dakit zergatik esaten duten hori. Nik ez daukat inolako nostalgiarik garai haietakoa. Izan ziren niretako esperientzi handi bat, noski beti gogoratuko dudana, eta, en fin, eta zergatik ez, ba, hartasun puntu bat izan dezaket, gauza batzuen gatik behintzat. Baina nostalgiarik ez, ez bizitza aurrera doa, eta niri interesatzen jatana da biharko eguna, beti. Gaurkoa oraintxe gainean daukaton hori eta biharkoari begira saiatzen has bizitzen. Eta ze proiektu dituzu bihartik aurrera musikaren inguruan? Bueno, ba, egia esan gauza gutxi, ba, segurazki kolaborazioaren bat edo beste, agian Petirekin zerbait egingo dut atorren, bueno, hilabete honetan. Eta oso lasai bizi naiz alde horretatik, ez daukat inolako beharrik oholtzara bueltatzeko. Gerta daiteke egunen baten berriro zerbait esateko beharra sentitzea eta orduan berriro beste abenturatxo baten sartzea. Baina azken aldian egin ditudan kontu guztiei beti kaduzidea data bat esartzen zaio. Nik uste dut gaur egun ezin nik behintzat ez naiz oso prest ez dakit talde bati eutxi eta hori mantendu eta egunero eta ez nik uste dut orain zerbait esateko dagoenean egin behar dena da ataken masibo bat azkarra eta lehen bai lehen bala guztiak agortu eta balak amaitzen direnean, venga, segi berriro deskantzatzera, berriro bala berriak eta sortu arte.